Bosteguneko txangoa egin dugu, tremendo pasa dugu, artean 33 txirrindulari ibili gara, egun bakoitzean toki desberdinetan lo egin dugu. Egunero hitzalditxo batzuk ere izaten genituen, oso interesgarriak eta lagunarteko giro oso onarekin. Lehendabizi oso nekatuta nago. Oso animatuta geratu naiz, hainbeste jenderen proiektuak entzun ditut, bai talde barnekoak eta bai bestelako lekuetakoak. 5 egun hauetan hainbat bisitaiteko aukera izan deu, adibidez Muskikoseko Petronorretik hasi ginen, gero Bizkaiko meatzaldean historia ezautzeko aukera eduki genuen Gallartan eta ingurutan, Zailan Euskal Herriko hazien sareakin egon ginen, eta gero Urduñan Tologorrin bisitatu genuen. Gasteizen Errekaleorreko bisita bat ere jaso genuen, eta hitzaldi bat ere entzuteko aukera izan genuen Gasteizen. Oñatin, Lurjauzietako hidroelektrikak ikusteko aukera izan genuen, eta azkena, Omillubiko bisitare izan dugu gaur. Etapak izan dira 50–60 kilometro bitartean, eta suerte itzela izan dugu, zeren eta ez dugu bat ere euririk izan, eta primerako txango izan da.